lan kontratuaren amaiera. Kontratu bat amaitzen da langilearen eta enpresaburuaren arteko lan harremana bukatzen denean. Hona hemen lan kontratuaren amaiera ekar dezaketen egoerak. Aurrera zehago, zehekiago aztertuko ditugunak. Langilearen borondatez, kontratua amai daiteke dimisioagatik, abandonatzeagatik, enpresaren ez betetze larriagatik edo genero indarkeriaren biktima izateagatik. Kontratuaren amaiera enpresak hala nahi duelako gertatzen denean kaleratzea deitzen zaio horri. Kaleratze mota hauek daude. Disiplinazko kaleratzea, arrazoi objektiboengatiko kaleratzea, kaleratze kolektiboa eta ezinbesteko kaleratzea. Badaude beste arrazoi batzuk kontratuaren amaiera ekar dezaketenak. Hala nola, aldi baterako kontratu baten bukaera, heriotza, enpresaburuaren edo langilearen erretiroa, enpresaren nortasun juridikoaren iraungipena, hau da, enpresa ez da gehiago existitzen, eta langileak eta enpresaburuak elkarrekin hartutako erabakia. Azter ditzagun orain langilearen borondatezko amaiera arrazoiak. Az gaitezen dimisioarekin. Dimisio batean, langileak lanpostua uzteko asmoa duela jakinarazten dio. Gutxienez, 15 egun lehenago enpresaburuari. Kasu honetan, langileak ez dauka ez indemnizazio bat jasotzeko, ez langabezia prestazioa kobratzeko eskubiderik. Langileak aurreabizurik eman gabe, lanera joatari uzten dionean hori lan abandonatzea dela ulertzen da. Holako kasuetan enpresaburuak galerak badauzka indemnizazio bat exigitu diezaioke langileari kalte galerengatik. Kasu honetan ere, langileak ez du ez indemnizaziorik jasotzeko ez langabezia prestaziorik kobratzeko eskubiderik izango. Langileak amaiera eman diezaioke bere kontratuari baita ere, baldin eta enpresaburuak ez baditu bere obligazioak betetzen. Adibidez, ez ordaintzeagatik edo behin eta berriz atzerapenez ordaintzeagatik, edo lan baldintzak funtsezko eran aldatu eta langilearen duintasuna kaltetzeagatik. Holako kasuetan, langileak demanda bat aurkeztu behar du epaitegian bere kontratuari amaiera emateko, eta lanean jarraitu. Eta epaileak erabakitzen badu langileak adierazitako zirkunstantziak benetakoak direla, eta enpresaburuaren ez betetze larri baten ondorio direla, orduan langileak eskubidea izango du 33 eguneko indemnizazioa jasotzeko lan egindako urte bakoitzeko, 34 hilabeteko gehieneko mugarekin. Baina kontuz, epairik ez dagoen bitartean, langileak lanean jarraitu behar du. Bestela, lanera ez joatea abandonutzat joko litzateke eta langileak galdu egingo luke indemnizazio bat jasotzeko eta langabezia prestazioa kobratzeko eskubidea. Genero indarkeriaren biktima diren emakume langilei dagokienez, kontratuari amaiera eman nahi badiote, ez dute indemnizazio bat jasotzeko eskubiderik izango, zeren eta enpresa ez baita amaiera horren erruduna. Hala ere, emakume hoiek langabezia prestazioa kobratzeko eskubidea edukiko lukete. Holako kasuetan, langileak derrigorrez jakinarazi behar dio hartu duen erabakia idatziz enpresari. Kontratuari enpresaren borondatez ematen zaionean amaiera, horri kaleratzea esaten zaio. Az gaitezen disiplinazko kaleratzagatiko amaiera mota aztertzen. Kaleratze mota hau, berez, enpresak langileari ez betetze larri batengatik ezartzen dion zigorra da. Ez du indemnizazio bat jasotzeko eskubiderik ematen. Enpresak derrigorrez jakinarazi behar dio langileari idatziz kaleratze erabakia. Baita kaleratzearen arrazoia ere. Kaleratutako langilea langileen ordezkari bat baldin bada, kontrako espediente bati emango zaio hasiera. Eta bertan jasoko da idatziz, langilearen eta enpresako gainerako ordezkarien iritzia. Langile bati halako zigor bat ezarri alizateko, honako arrazoiren batek egon behar du tartean. Justifikatutako arrazoirik gabe, lanera ez agertzea edo berandu iristea. Disiplina eza edo desobedientzia laneko aginduei. Enpresaburuari, lankideei edo haien familiartekoei zuzendutako laidoak, bai hitzezkoak bai fisikoak. Fede onaren urraketa eta konfiantza abusua. Adibidez, gaizorik egotearen plantak egitea edo enpresaburuaren baimenik gabe, enpresako erreminta batzuk eramatea norberaren lanak egiteko. Nork bere rendimendua nahita jaistea. Lanari negatiboki eragiten dioten ohiko mozkorraldiak eta toksikomaniak. Arraza, sexu, erlijio, konbikzio, desgaitasun, adin edo sexu orientazioari lotutako arrazoiengatik enpresaburua edo lankideak jasartzea.
arrazoi horiek hitzarmen kolektiboan zehaztuko dira. Arrazoi objektiboengatiko kaleratzea ez da langilearen ezbetetzeetan oinarritzen, baizik eta lan kontratuarekin jarraitzea zailtzen duten arrazoi egiaztatuen agerpenean. Hauek dira arrazoiak. Langilearen moldakaiztasun nabaria edo probaldiaren ondoren agerian jarritakoa. Esate baterako, demagun enpresa batean txofer lanetan ari den pertsona bat. Zeinari, asteburu batez egindako kontrol baten ondorioz, gidabaimena kendu dioten urte beterako. Edo norberaren lanpostuan egindako aldaketa teknikoetara moldatu ezina. Baldin eta aldaketa hoiek zentzuzkoak badira, langileari ikastaro bat eskaini bazaio, eta aldaketa egin zenetik bi hilabete igaro badira. Arrazoi ekonomiko, tekniko, antolamenduzko edo produkzio arlokoengatik, kaleratze kolektibo bati dagokion baino langile kopuru txikiago bati eragiten badio. Justifikatutako arrazoiak direla eta lanera ezagertzeagatik, zerren eta justifikaziorik gabeko kasuek disiplinazko kaleratzea baitakarte. Utsegite hoiek, langile bat arrazoi objektiboengatik kaleratzeko arrazoi izan daitezen, aldizkakoak izan behar dute, eta lanaldien 120%-ari eragin behar diete bi hilez jarraian. Edo bestela lanaldien 125%-i jarraian ez doazen lau hilabetetan, baldin eta enpresaren absentismo maila totalak 105%-eko portzentajea gainditzen badu urte batean. Ez dira zenbatuko lanera ez joateko arrazoi hauek. Grebak, langileak ordezkatzen jardutea, istripua, amatasuna, aitatasuna eta urdunaldiko eta edoskitzaroko arriskua, lizentziak, baimenak eta oporrak, genero indarkeria, eta 20 egunetik gora jarraian luzatzen diren gaizotasunagatiko eta lanez kanpoko istripuengatiko bajak. Ez da gaizotasun larriagatiko edo minbiziak eragindako bajak ere. Lan eta programa publikoen bidez egindako kontratazioetan aurrekontu zuzkidurarik ez badago. Arrazoi objektiboengatiko kaleratzea derrigorrez jakinarazi behar zaio langileari, idatziz, gutxienez 15 egun lehenago abizatuta. 15 egun horietan, langileak astean 6 orduko baimen ordaindua edukitzeko eskubidea izango du beste enplegu bat bilatzeko. Langileak kaleratze gutunarekin batera 20 egunen soldatako indemnizazio bat jasoko du lan egindako urte bakoitzeko, gehienez ere 12 hilabeteko gehieneko mugarekin. Kaleratze bat kolektiboa izan dadin, arrazoi ekonomiko, tekniko, antolamenduzko edo produkziari lotutakoak egon behar dira tartean. Eta gutxienez, enpresako langile guztiei eragin behar die, 5 baino gehiago baldin badira, edo gutxienez, 80 eguneko aldi batez 10 langileri, 100 langile baino gutxiagoko enpresetan. 100 langiletik 300-era bitarteko enpresetan, gutxienez langileen 10%-i eta 300 langiletik gorako enpresetan, gutxienez 30 langileri. Kaleratze kolektiboan kontratuei amaiera emateko prozedurari enplegu erregulazioko espediente esaten zaio, eta jarduketa hauek biltzen ditu. Lehenik, enpresak lan agintaritzari jakinaraziko dio bere asmoa zein den. Ondoren, kontsulta aldi bati hasiera emango zaio langileen ordezkariekin egoteko. Kontsulta aldi horrek 30 egun iraungo du gehienez, eta 15 egun berriz, enpresan 40 langile baino gutxiago ari badira lanean. Negoziazio horietan fede honez jardun beharra dago, alegia, kaleratzeak ekidin edo murrizteko asmoarekin, edo kaleratzen ondorioak arintzen aleginduz. Akordio bat adostuz gero, enpresaburuak lan agintaritzari jakinaraziko dio. Akordiorik ez badago, enpresaburuak bere baldintzak jakinaraziko ditu. Azkenik, enpresaburuak idatziz, banaka eta 30 egun lehenagotik jakinarazi beharko ditu kaleratzeak. Langileek jasoko duten indemnizazioa arrazoi objektiboengatiko kaleratzeari dagokionaren berdin-berdina izango da. Hau da, 20 egunen soldatakoa lan egindako urte bakoitzeko, 12 hilabeteko gehieneko mugarekin. Ezinbesteko kaleratzea, berez, lanean jarraitzea erabat galarazten duen nahigabeko eta ustekabeko gertaera baten ondorioz gertatzen da. Adibidez, enpresa batek su hartu duelako. Kasu honetan ere, langileek eskubidea izango dute lan egindako urte bakoitzeko 20 egunen soldatako indemnizazio bat jasotzeko, 12 hilabeteko gehieneko mugarekin. Hona hemen lan kontratuari amaiera eman diezaioketen beste arrazoi batzuk. Enpresaburuaren edo langilearen heriotza, ezintasuna nahiz erretiroa.
Kausatzailea enpresa burua denean, lan kontratuaren amaiera gertatuko da, haren oinordekoak enpresa jarduerarekin ez jarraitzea erabakitzen badute. Kasu honetan, langileak eskubidea izango du hilabete baten soldatako indemnizazioa eta langabezia prestazioa kobratzeko. Kontratua heriotzagatik, lan istripuagatik edo laneko gaixotasunagatik amaitzen bada, bizirik geratzen diren familiartekoek 6 hilabeteren soldatari dagokion indemnizazio jasotzeko eskubidea izango dute. Holako kasuetan indemnizazioa idatziz jakinarazi behar da. Lan kontratua amaitzen bada nortasun juridikoa duen enpresa bat desagertu delako, orduan langileak eskubidea izango du 20 egunen soldatako indemnizazio bat jasotzeko lan egindako urte bakoitzeko, 12 hilabeteko gehieneko mugarekin. Gainera, amaiera enplegu erregulazioko espediente bidez gauzatuko da.